Kaixo eta ongi etorri Jakindunera. Gaur, kimika organikoko ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan, molekulak bat dauzkagu eta ez dakigu zer mota diren. Orduan, lehenengo eta behin jakin behar dugu zein molekula mota den eta gero izendatzen dugu. Lehenengo kasu honetan daukagu lotura bikoitz bat eta kloro atomo bat. Hau esan nahi du, hidrokarburoen derivatu halogenatu bat daukagula. Izendatzeko, lehenengo eta behin jakin behar dugu zein den kate nagusia. Kate nagusia, gogoratzen baduzue, karbono kate luzeena da. Orduan, bat, bi eta hiru, hau izan alda kate nagusia, baina ere izan alda bat, bi eta hiru berantza. Zeren eta, bi kateak hiru karbono dituzte. Ni, hau hartuko dut, kate nagusi bezala. Orduan, nire kate nagusia hiru karbono ditu. Eta dakigu lehenengo karbonoan, zein da gure lehenengo karbonoa, lehenengo eta behin, kloro atomorekin eta lotura bikoitzaren artean, garrantzitsuena lotura bikoitza da. Orduan, lehenengo karbonoa izango da lotura bikoitza hurbilen duen karbonoa. Kasu honetan, hau. Eta arantza zenbatuko dugu. Orduan, lehenengo karbonoan lotura bikoitz bat daukagu, bigarren karbonoan kloro atomo bat eta metil bat, eta hirugarren karbonoan ez. Orduan, izendatzeko, lehenengo eta behin, ordezkatzaileak izendatzen ditugu. Hau da, bi kloro, bi metil, eta orain kate nagusia. Hiru karbono dituen prop izango da, eta lotura bikoitza. Izendatzen behar dugu, zein non dagoen. Orduan, prop bat, eno. Hau izango da, gure molekularen izena. Hurrengo kasu honetan, ikusi dugu, eter bat daukagula. Eta izendatzeko, bi mota dauzkagu. Ordezkatzaile metoda eta nomenklatura erradiko funtzionala. Lehenengo eta behin, kate nagusia zein den ikusi behar dugu. Kasu honetan, kate nagusia izango da, kate luzeena. Kasu honetan, hau, hiru karbono dituelako. Orduan, hau izango da gure kate nagusia eta hau gure ordezkatzailea. Gogoratzen baduzue, gure ordezkatzaile bi karbono baditu, lehenengo eta behin, aurrizkia ipini behar dugu bi karbono direlako. Eta orain, eter bat denez, oxi ipintzen genuen. Eta orain ja, geratzen den gauza bakarra da, kate nagusia izendatzea. Hiru karbono dituenez eta lotura guztiak sinpleak direnez ez ditu ordezkatzailerik, orduan hau propanoa da. Eta nomenklatura erradiko funtzionalean, egin behar duguna da, bi erradikalak izendatu, orden alfabetikoan, eta gero eteritza ipini azkenean. Orduan, kasu honetan izango da, etil lehenengo, gero, bigarren ordezkatzailea propil izango da, eta eter. Hurrengo kasu honetan, ikusi dugunez, bi formil taldea dauzkagula. Talde hauek muturretan daudenez, hau aldehida bat da. Orduan, gure kate nagusia hau izango da, lau karbono ditu, eta orduan, izendatzeko badakigu aldehidak direnez al atzizkia ipini behar dugula, eta bi aldiz daukagunez, dial izango da. Orduan hau, butano, zeren eta lotura guztiak sinpleak dira, eta dial izango da, zeren eta bi talde funtzional dauzkagu. Eta azkenik molekula hau daukagu. Ikus dugunez, hau amina bat da, eta gure aminan metil bat daukagu ordezkatuta. Gure kate nagusia hau izango da, bi karbono dituela, eta izendatzeko, lehenengo eta behin, aminan dagoen metila ipini behar dugu, eta hau izendatzeko, gogoratzen baduzue, N ipini behar dugu zenbaki baten ordez. Orduan, hau izango da, N-metil, eta orain kate nagusia izendatzen dugu. Bakarrik bi karbono dira eta lotura sinplea denez, etanoa da. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu Jakindun.